Bazuzkan komponente oso politak, zan lehenengo fikzioa, guk egiten genitun esketxak, paliasoekin, baina benetan serie bat egitea, ez, fikzio bat, orduan, esaten, no, nola egin, ta, goatzen dut nola elkartu ginen, eta ziginen, pixka dibujatzen, ez, proiektua, zer ingo dugu, ba, fikzio bat, hola, ez, guazen zerbait diferentea egitea, eta egia da formato hori, gero ere ez da errepikatu, oza, da formato bat, fikzio bat egiten deuna, eta beti zegoen historia bat, bi irugurutzatzen ziranak, historia nagusi bat, txikiago batzu, beti zeuden konfliktoak, gora berak, ba, agentzia horretan, ez, artisten agentzia horretan, eta ba, zegoen gora bera guzti horretan, eta horretan gain zeuden aktuazioak, etortzen zan jendeak parte hartzen zuen, edo egiten genituen ba disparateak, ez? Ta jartzen genuen mundu guztia ba limitean, ez? Ba, eta kuriosoa zan, ba jolasten genuen pixka bat agentzia horrek bilatu behar zitula talentu berriak, edo ba zeuden talentuak ba munduratu, hori izan pixka bat proiektua. Jende erakartzea gure programara etzan oso erraxa, ze, klaro, diru gutxi eta ideia asko, eta orduan ba herriko jendia herri guztietako jendia emate genuen, ez? Ba, esate bateko Zumaiko korua, jubilatuen koru eraman genuen We Are The World, We Are The Children kantatzera. Ondo pasatzen genuen gauzoiekin, ez? Eta ez daki, jende asko parte hartuzun. Egoratzen naiz orduan, nire etxean pintatzen naizian eta pinturak kantaria izala eta segituen, zun nahizu torri, gure gilda torri zan, da kantauzun. Eta hola ibiltzen genuen, jende bila, arrapazka herri guztitatik eta ez dakit, ba, igual, emakume batzuk igual ba pelota nahitu zianak edo makrame egite zuenak edo beozin ilamate genuen eta elkarrizketa beraiekin eta bueno, gero musikokin eta ba, hainbeste gauza prestatzen genituen beraiekin, beraiek ere oso prestaktore lanak egiteko eta eozer gauza egiteko danak. Fikziotik sortzen zen, emanaldiren bat, saioren bat, azkenean bukatzen genuk guk parte bat guk egiten, guk kantatzen, guk dantzatzen, eta beste zati bat zegoen, ba, fikzioari dedikatutakoa. Orduan, ordu ta erdi irauten zuen, errexe esaten da, baina ordu ta erdiko saioak ziren, eta egiten genuen dena. Elenak esatzen bezala, aste bukaeratan idatzi, astelenetan bilera, aste hartetan probak eta ensaioak, aste azkenean ensaio orokorra, eta ostegunean grabazioa. Ama, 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 dio kalde gina ginen, abioi batean, urrutirako bidean, kantatu, dantzatu, Elenak pintatu, bai, eta konbentzitu. Jendea konbentzitu potaje horretan sartzeko. Ze, musikariak, Carlos, Txema, Mitxel, hoiek ziren musikari oso ona. Eta sartzen genitun potaje batzutan, esaten duzu, bueno, zirkoaren egiten mailakin, eta beraien parrez esaten zuten, nun dago gure dignidadea, eta jarri. Hogeita lau,
ze elkarrekin pasata Ugaroa Nekoa izan zarta Bi emakume gazte ginela eta oso ausartak ze ez genuen nolako inoiz egin, baina bueno, aukera mantzikutenean gubilok aurrea. Aurrea, edo zer gauzekin, ez? Eta guain ikustituzu gauzak eta nahi pila bat gustatzen zaizkit guain hola gauza zarrak ikustia ze hori ikuste bate bildurri gabe egiten ditula gauzak. Baina fikzioan sartu genitun ere euskalkiak. Ordura arte ETB-n egintzan alako alegina euskera batuaren alde eta guk euskera batua erabiltzen genuen, baina euskalkien euskalki batzuk ere erabiltzearen aldeko apustuen genuen. Iruditzen zitzaigun ahoskotasunak bazeukala garrantzia handia zeukan ahoskotasunean hizkuntza biziak erabiltzea eta euskalkiak nola ez. Eta hori ere sartu genuen fikzio hartan. Tira, rol bilotza, esperantza asken galtzen dena donda. Nopuz aina zema karta eskribidua zez, kotxi dala, testala, zeuen izenien. Bueno, badakizu zein bizun zuek, ondo ensaiatu dana. Eta etara kotxi, eurie. Eta zuek mesedez, hartza zuek tablero zikin jori, eta aldintza zuen ere begibistatik, baina derrepentian, Hemendik aurrean nik banatuko ditut puntuak, eta zuek baino askoz fundamento gehiagorekin. Haze papel pobrea egin duzuena jende aurre. Ura esan ura, umoria eta... Hau da, hau! Ha, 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 ha.